Gasteizko udalaren hitzarmenen mapa egin nahi dugu euskara ardatza hartuta. Gasteizko euskara elkargunetikan proposamena egin nahi dugu ekimenen segimendua egiteko, hizkuntza irizpideak betetzen ote diren jakiteko. Bost arlotan egingo dugu, merkataritza arloan, aisialdian, kulturan, kirolean eta aurzein gazten ekintzetan. Euskara elkarguneak Vitoria Gasteiz hobetuzerako egindako proposamena estrategikoa iruditzen zaigu euskaldunak euskaraz bizi ahal izateko, hitzarmen hauetan euskara irizpiderik zehaztua dagoen jakiteko eta irizpide hauen betetze maila betetzen ote den jakiteko. Hortaz, animatzen dugu euskara elkarguneak egindako proposamen honen alde bozkatzera.